Eguneroko lana. Sufrimendua, gozamena, ambizioa. Paladaz palada arraunean goaz. Elkarrekin. Olatu gainean, heldutasunerantz. Trainerua puzlian kaja izango zen, eta puzlia 13 piezak osatuko zuen, 13 arraunlai eta 14 patroia. Eta hori pixkanaka inberko zen, poliki osatzen jo. Gure barrengo indarmetaketaz gain, ingurukoen, familikoen, lagunen, babesa eta laguntza ezinbestekoa zaizkigu. Gu gain arte nahiko ondo ibili gea, beti estropa gehienak eta irabazten da, nik uste horrek ematen ditela jarraitzeko motibua. Taldearekiko konpromezua eta norberaren erabateko dedikazioa, inplikazioa da gurea. Azken finean, bizitzeko modu berezia. Arraunak nahi ilusioa ematen ditez. Eguneroko erronka bat, helburu batzuk lortzeko, eta helburu horiek edo lortze dituzunean, pozik aragarria. Lana, erronka, konpromezua, indarmetaketa, motivazioa, poza, arraun urte bete-beteko bat, kantauriko damen esku eta bihotzetik. Getaria Tolosa 2011. Tosta, arraun eta estrobuetatik haratago, tradizio handiko kirol batetik haratago, zer da, arrauna? Betidanik ikusi izan duten deporte bat izan da, eta beti gustatu izan zait, eta gaina poza hundiak eman dizkit. Esate izue probatzeko, astezea probatzeagatik da, jakiteagatik ber pixka zertaz joan mundu hau, eta ni uste behin sartutakon, hor geratzen zehala, eta hemendikan ezin dela atea. Talde kirola, baina danak daka importantzia ez. Bakoitzak jartzen du, behar dagan dana, geho, dana batea, gauza gondo egiteko. Danan harmonia bat izan behar du, bai indarra, bai teknika, dana. Bat espada egiten, jai da. Eguneroko erronka bat, helburu batzuk lortzeko, eta helburu horiek edo lortze dituzunean, pozik aragarria. Lan asko egin behar da, baina lan horren frutuak jasotze dituzunean, satisfazio pertsonala handi bat, ez? Eta azkenean bizitzako pusketa importante bat, eta denbora asko kentzaigula, baina mateskigula baita ere gauza asko. Batetik, daukegun taldea, talde giroa azkenen... Hori da betetzen txuna. Bestetik, konpromezua. Egunerokotasun horrek eskatzeizun konpromezu hori, eta posak, banderak, tristurak bai. Eta azkenen da kirol bat, sufritzen ikastezuna, eta erakusteizuna, eta disfrutatzen baita, aldi berean. Getariko herria zaindari, kaiko uretatik itsas zabalera egiten dute arraunlariek. Barrualdean berriz, Kresalaren faltan urremari oparoa duen Oria ibaia, Nafarroako zubia eta Tolosako zerkausia izan dira, Tolosaldeko arraun kluba loratzearen lekuko. Aurreko urtea izan zen Tolosa bakarrik apustu ateatzeko, ikusirik aurreko kontxa zala eta Tolosa bezala ateatzea importantea zala. Nik nula baino pentsatuko Tolosan arraunean iten zonik. Baina ikusita ez itxasoik, ez medioik, ez enbarkazioik eta beti eske junbar genula, idea izan zen bakarren batekin elkartzea. guk behaiei eta bai guri lagundu, ez dela bata bestia gabe ez ginen osatuko. Eta Tolosa eta Getarikin harremana, beharra, nahia eta dena batin da, hemen gaude. Hauek lukela barrunak egozten otia guretzako hemen arraunien baino. Oso izugarria da, nola leken, Tolosatik etorri, kotxe hartu, etorri, egunero honea, eta geho, hemen bilak batin, eta momentu onak, txarrak, eta nola eraman leiken. Horrek dagan baloria, nik ez dakit nola esplikatu. Ur gezetan ezi eta gozotan hazitakoak dira Tolosaldeko arraunlariak. Bateletan hasi Oria ibaian eta traineruan amaitu Kantauri itsasaldean. Batetik besterako jauzia ezagutu dute, zertan ote? Ezberdintasuna ibaietik itsasoa, ibaien daukezun gortasuna eta itsasoko teknika azkenen ezberdina dira. Itxasuan, txalupa buelta emanezko igeritzen jakiten asmatuko zuen. Itsason gehiago balio duna da teknikak olatun moldatzeak eta guazkenen lehorreko geha guk esaten duen bezala. Eta errekan ohitutakok. Baina, nik uste pixkanaka junge aldare baita itsaso ditzen eta bertan moldatzen ikasten. Gazi, Geza, Getaria, Tolosa. Uztarketa maila gorenera iritsi da.
luzimenduz betetako jomugara iristeko bidean zaildu behar izaten da. Bat, fizikoki prestaute hotia. Gorrena, ordu asko sartzeiala, denbora kentzeu, eta gero lagunakin da ikasten da pasatzezun bat denbora, eta denbora razionatu inberdala. Esaten dizuena, ulertu eta eitia. Indarra baina importante da teknika, baina hori, danak batea eta egiten balien maizu, ontzia azkarra juta eta efektibo da. Jakitia taldian lan egite eta konbibitzia. Kirol gorra da, denbora asko exigitzeizu, dedikazio asko. Zuk gustura zabenian, gustuko tokian aldapikan ez da. Baina, bueno, azkenen erresultadoke baita konpensatze balin baue, pena mereziu, eta horreko azkenen jarraitzeko motivazio emateizu. Zer nolakoa da arraunlariaren lan urtea, 11 hilabeteko dedikazioa. Hombre, temporada hasten da azaruan eta bukatzen dugu iraian. Eta ja jende eskatzea hona dira deskonektatzeko era bat. Eta hori kontuan hartuta ikusten da pixkat sakrifizio handia dela, ez? Ia urte osuen berdeula hontan. Aztu itsasoa, aztu arrauna, aztu korreka saiok eta ia pixkat deskonektatzea eta freskura puntu bat hartzea, ez? Neguan entratzen azte esanean, ez? Ia bat eta erdiola geldikan egon da, gorputze pixkak uste zaio ritmo hartzea. Asko oso ondo etortzea, ia gogotxu, piztuta dena, eta beste batzuk pixka kostata, ia kilo batzuk hartuta eta dena. Neguan azteia korrika pixka diten, suabe. Gogorrena orduan da, azkenian ja badamazkigu pare bat hilabete geldikan, aztega korrika, aztega ergometruan, pesak, agujetak, hotzaiteu, iluna dao, perez handia mateu. Meikua jartizkizu parametro batzuk fetxa jakin bateako, eta orduan zuk fetxa hortako zure gorputzaldezun onduena beak izan dako eran jarri berdezu. Guri exigitu itegoa, baina, klaro, geho norbeak exigentzia hori bere burua egin berdio. Ez du beste pertsona batek guregatik ingo. Eta orduan entrenamentuaz gain, zuk etxian, etxeko lan batzu dazkazu, fetxa hortako aldezun onduena egoteko, eta hori oso sakrifikatu egiten da. Ez ergometruan batilotan, ez pixuan kilotan, da bakoitzak bere buruakin zorrotza izan behar du. Geho batel garaiak aietzeia, bakoitza bere aldetik gazteia pixka bateletan da ibiltzen. Zure helburuak oso urruti daude, estropak oso urruti da, ordu nahiza, zure gorputza preparatzen, baina ez dezu ikusten noiz saiatuko da estropa jokatzeko momentu hori, eta hori oso gorra da. Belaxe aztegea hastian behin ere urita juten, juntatu Tolosakoekin, hastian behin ere. Neguan ez dazkazu estropak, igual destenson bat daola, baina hori guri arraunien egitea gustatzen zaigu eta hasieran neguko lana pixkat gorra jutea. Eta ia da berri aldea, azteganen pixkat udetako saiok eta juntatzen olkartzen, ja azten geha udetako lan saioketa egiten, da hor pixkat azten geha ja entrenamentu forma ematen. Eta ja geho izatea ureta eta ureta eta ureta. Aurreneko parte seriena izaten da volumen eta kilometro asko sumatu, eta geho jaztegea pixkat espezifikoki, arrauna, udeta, asteburutan, pixka finkatzen eta bateleko, treneriako txapelketai begira pixkat piko txiki batzuk bilatzen. Da geho azkenian udan egunero ureta jutezea. Zure deskantzoko egunakin, baina uda guztia alkarrekin. Gero ja udaran entrenatezu, baina bakizu asteburuan estropa dakazula eta motivazio gehiago dakazu. Eta burua lantzare bai asko iteu, prestatu da dutea. Baina hori guri arraunien egitea gustatzen zaigu eta hasieran neguko lana pixkat gorra jutea. Baina geho uda datorrela, ondo, eta emaitzako geho alimaia, geho eta guztua.
Entrenatzaileen eskutik betetzen dena aurrez taldeko kirol medikoarekin adostu eta prestatutako plangintza izaten da. Lehenengo hilabetetan, bai liga behin hasita, oinarrizko lan luzea, ziur aski, beak bi luzetarako behar dutena baino entrenamentu luzegoak izan dira. Gero, estropadak aprobetxatuz egin dena da forma erritmoaren aldetik serie modutan dabar, eta guain ja askeneko 2 astetan izan dena da aurreko aste baten entrenamentu gogor xamarra serie luzek, 4-5 minutuko serie errepikatu batzuk, eta ja momentu honetan askeneko egunetan egin deuna da serie motxagok, bizitasuna eta berriro esan daitekena da indarra baino indarraren abiadura hori berreskuratzea. Logikoa denez, azkeneko egunetan, izan da pixkat eman, errekuperatu, arraunari eta blokea landuz, baina batez ere pixkat errekuperatzen jun, forman eta atxeden ondoen baten ondoren, forma eta deskanson gaurko egunera iristea. Goi mailako kirol errendimenduaz ari gara, baina izaera profesionala ez duenaz. Nola uztartu lana edota ikasketak arraunarekin. Pixka zaila intzait, ze azkenian lanetik 8:00 ateatzen nintzen, orduan entrenamentu erdi eta bakarrik iristen nintzen. Ikastia ondo eramaten dut. Aurten lehen urtean baino beto, ze klasiak goizez neskan, orduan arratzaletan ekipo guztiakin nakan entrenatzea. Neguan ibili naiz, han eta bilok ibili ga, goizian goiz lanea jun aurretika, goizeko 8:00 baino lehentxio etorri entrenatzea, goizian entrenatu, lanea jun. Eta orduan lana moldatu behar izan dut entrenamentutara. Altzanian behintzat. Eta gero udaran ureta juten hasi geanean, entrenamentu erdira iritsi eta danak dutxa jute geanean, ergometroa jo eta entrenamentua bukatzea. Eta gero, udarako lana bilatzen duzu, kompatibilia dana zure entrenamentuako. Orduan, goizez itenun lana eta arratzaldean entrenatzea. Orduan, alde hortatik pixat agobiantia izan da niretzat, ez? Hola tokatu zaitelako. Arraunlariek ondo barneratuta daukate halabeharrezko izate hori. Dirua, ez da motivazioa. Inorrez da hemen, diruagatik. Ekonomikoki, 0. Alderantziz, patriketik jarri jasotzen da, ni behintzat. Dirua lortu nahi belemoz arraunian esazteko behintzat. Bakigu denak honekin ez goazela inoa, ekonomikoki esan nahi, baina taldeko giroa eta hoi hona izatek asko laguntzeu segitzeko. Eta aurrena pertsona izan badu kirolaria. Kirolaria izan da geho, ja entrenadoren eskun gelditzaia, objektibo batzu pixka markatzea. Guk lortze ditugu, estropa puntualetan dauden premioak, eta ez du ezertako ematen. Eta pixkat gorputzai eta pixka buruei engainatzea, ez objektibo nagusi baten zaion temporada osoa, baike temporadan zehar, helburu batzuk gertuko markatzea. Azkenean irabaztezuna hori sari bada, ez? Osa da, sari txiki bat izango bazan bezala. Hombre, motivazioan ikusten gehiena ondo ibiltziak, talde giruak eta hori dana ondo izatiak, eta batez ere bandera irabaztiak horrego motivazio ondiena. Porque ez baldin bagenuko irabaziko nik uste dut ambientiare bai desberdina izango zala entrenamentutan da nian. Kirrina eta gogoak ez du, baina gero momentu flakeziak eta esatea, naskauta no ez dena gehi eserre jakin honekin, baina gero hemen gabiltza egunero. Talde hori da, bai, garaipenak lortzen txuna danak, eta baita ere ez dainen irabazten, inorrek ez du irabazten. Orduan, hori da, nahi bentsat nahi zuherri bete egite. Sakrifizio horrek baldin badaka ondorio positibo bat eta postasun emate baizu, azkenean helburu horrekin egite duzu, bestela ez ginen ningo. Zure lan askon frutua eta satisfazio pertsonala handi bat. Honetara iritsita, argitu diezagutela zuzendaritzatik proiektua sustengatzeko diru iturriak zertan diren. Finanzazio asunton gaude ia ez azero, ez dauko laguntzek eta ezerrez. Bakarrika, klua bezala nola gauden gitaria eta gure kason Tolosaldeko arraun klua, bin arten hor moldatzea aldan bezala eta askotan boltsikutik burua jarrita eta laguntza oso gutxi oraingoz.
Zertan bereizten dira emakumezkoek eta gizonezkoek bizi duten arrauna. Bueno, hasieran uste nuen komplikaua izango zela emakumeekin. Ez dakit zeatikan, baina, bueno. Erramenta berdina da, enbarkazio berdina da, konparaketa, ez dakit konparatzea mereziun. Nik uste, mutilakin da neskakin berdin xamar dela. Neskan arrauna erabatekoa da eta mutila bestelakoa da. Inkluso, ez dakit, kasu honetan, nik uste batzutan neska kaso gehiago iteguela. Nik alde batetik ulertzet premiotan da ez mutila beste izatia, oain dela gutxi ezi da. Hombre, hor ikusten dela, ez? Oaindikan berdintasunik ez dagoela neskak eta mutilen artean. Normala da, pixkanaka hilotzen jungoa, dan aurre joa, baina beste alde batetik esaten zu hori, Espainiako txapelketa. Aurten ebai, etzala kanponatuango, ez da banderaik egon, baina 3 medaila handia, eta federazio kopa bat baldin bada, eluke medaiaik egon berko erez. Hori kanponatuko zea da, orduan, ez dakit. Gauza batzuk esate dituen, nik ere uste behaiek ere ez dakila, ez da ze... Mutilentzako horrenbesteko sarila eta neskantzako ezerrez. Lan asko da hola baindik aniteko, emakumean arraunean pixkanaka igala, baina lan asko da hola iteko baindik. Neskana azkeneko urtetan eman duen gorakadakin nik uste serio hartzeko gauza dela, eta neskantzako eremu bat, distantzia bat, enbarkazio batzuketan nik uste prestatzen hasteko garaia dela. Denboraldiak aurrera egina ahala, rolak definitzen hasten dira. Norberak jakiten du, titular izan litekeen edota ordezko izango ote den. Baina guztiaren gainetik talde izaerak du indarra. Eta horretan, errotazioek garrantzia handia dute. Plantilla osatzen da, guk ezezko inori ez dugu esaten, Tolosagetaretik juntatzen gehan arralori guztik, baineska gazte juvenilako o helduko dienak, iten daia planteamentu bat, mediku bat itegu jarraipen bat, eta pixkana be-pisuz eroitzen hasten da, zein daun ondo, zein daun pisuz sobran, gantzat puntua zen edakeen gehiago, gutxigo, eta pixka-pixkatu idena fintzen juten da. Mutietan, adibidez, 18-20 lagun daben lekuan, batzuk normalmente puesto fijua dakaenak eta pixka eta zentagu duteia, eta, bueno, beste ze batekin egiten du. Gio denen artean, temporada luzean nola di joan, beti tiratzen da rotazio egitea, deskanso ematea jendea freskura puntuokin aiatzea. Nire ustetan ezinbestekoa da rotatzia. Azken finean gure kasuan dazkau, 3 juvenil, aurten hilo diala trainerura, eta horiei espalien mazezkio traineruko estropadak ematen ez dukiko motivazioa aurrengo urtean ebai udara egiteko gurekin. Ez dakit, ez dukiko entrenatzea etortzeko ereko gori. Orduan, rotazioa, kriston importantia, bakoitza taldeko kide sentitzeko. Orduan, hori, pixkat jendia ilusio hori ematia, ez beti berdinak. Emakumetan ikuste danak ez dakila handikan zein izango da barruan, da ez dakit, bentsat atentzio urte guztikoa eta ikuste perfecto. Eta aukera gehiena da, etxekokin behintzat eta denekin arrauniteko, ez usteko eta jarraipena emateko denok parte hartzea. Eta motivazio bat egunero hona etortzeko. Taldeko parte zehala. Ekipoa pixkana beha perfilatzen juten da, honena zein daun, fetxata zen aiatzean, eta gutxi gora bera beti izaten da entrenadoratzen zako zaila, bat beste kanpoan ustea, ikusita maila berdina o maila honentsunak ezin dela asmatu. Talde izaera kontzertu zabala da. Arraunlari eta teknikari ez gain, lagun eta senideek ere bat egiten dutelako helburuak betetzeko lanean. Etxekoi ere tokatzen zaigu beraiei laguntza edo pauso batzuk ematea, janaria prestatzea dela, beraiek etortzeako, erropa dela, behai pixka bat denbora hain justu ez izateko eta denborakin lasaiago ibiltzeko beak ere, eta kompetizioa dutenean edo entrenamentua joan behar dutela, eta abar. Kirol ariketa gizan gogorra eta exigentea da oso arrauna. Kirolarien gorpuzkerak hartara tajutzen eta zailtzen dira. Zaindu beharreko ardura bat gehiago da hori protagonista hauentzat. Estetika. Estetikoki esparra ditu bezala gehatzen egia danok. Hombre, kasuan estetika aldetik ondo kilo asko kenditutelako gainetik. Nik itxian nik izan dut nire aizpara
ospelen da, neguan azten dien entrenamentuan da, bihatzak, hor, odoletan, da, ipurditza, iseri zeinik. Baino, bai, leheno eskuak eta ipurdila, eta azkenian behiratzen dituzu eskuak, eta emakume eskua baino gehiago beste zoze mateu, baina, bueno. Ez da berdina, igual, 35 urte eukitzia eta 25 edo 20 urte eukitzia zentzu hortan. Zergatik asko behitzen zaio itxurai. Hori bai, jendiak igual eskua emate jozu eta igertzen duzu zerrarua kasula eskuan da. Pixkat arpeitxarrak inbehiratzen izu, baina bestela ez errez. Aparte, pizteako bakarrikan ez ikutzeko tare bai pixkat latz xamarrak egitzen ditugu eta... Baina bera, eskazala pintota disimulatu izan du. Azkenian ez da gauza estetiko bategatik etortze gala honea, hori da alde sekundarioa bezala, ez? Es lo que tiene esateana. Prest estropadarako. Egindako lan guztiaren emaitza azaleratzeko unea hemen da. Une gogorrak, politak, zailak, tentsioz bizitzen direnak. Niretzako momentuiko okerrena salidan jartzia. Orduan zauden nerbio dana askatzu, zauden momentuiko okerrena aurrenengo paladatik aurrea zure lan aitea. Eta hor ja kontzentrauta zaude zerbaitian nerbio danak astutza dituzu eta lan aitea. Gogorrena, atzetikan jartzen zen momentua eta ikustazunen horri ezin diozula buelta eman. Eta politena aurretik bukatzia eta bandera astintzia. Zorionez, 2011an askotan gertatu zen hori. Euskotren Liga, Gipuzkoako Liga, Euskal Herriko eta Gipuzkoako txapelketak, makina bat ikurreina eta bandera, oparoa izan da 2011 bai. Hemen, irudi errepasoa. Sail across the oceans, you climb the Himalayas, seeking truth and beauty as a natural state.
above the far, some see you as an elixir, an elemental natural seeking perfect grade. In a catacomb or cave of endless drawings, prehistoric or religious, your accomplishments prodigious, seeking out the perfect tone. Your language so clear, your voice perfectly turning, as in the city I sit yearning, blowing rings of smoke from thin cigars, or driving fast in foreign cars to capture your remains. Huh. You're an adventurer, a turban wet right round your head on the mountainside that predict your death. Oh, how you fool them all. But subjects are a poor excuse when what you really want's to muse and inspirating knowledge of what comes before. Ooh, speeds of light, the momentary flicker of a candle in its wicker basket, smoking wax facts. Did you find that sphere of knowledge that eluded you in college? Did you find that super vortex that could cause your cerebral cortex to lose its grip? You're an adventurer, you're out looking for meaning, while the rest of us were steaming in an inspirating urban pit. An adventurer, you enter as I'm dreaming. I wish I'd never wake up, differentiating, scheming from my one true love. And the cherries, the height and width of levees, the natural bridge and tunnels of the human race. You're an adventurer, nothing seems to scare you, and if it does, it won't dissuade you. You just won't think about it, you dismiss it and defocus. You redefine the locus of your time and space race as you move further from me. And though I understand the thinking and have often done the same thing, I find parts of me gone. You're an adventurer, and though I'll surely miss you, and of course I'll survive without you, and maybe good will come of that, but at this point, I anticipate some grieving, and although I know you're leaving, is a necessary adjunct to what we both do. An adventurer, splitting up the atom, splitting up the once was, splitting up the essence of our star-crossed fate. Known who meet you, to forget you, my adventure, my adventure, my adventure, adventure, adventurous. Bueltatu gaitezen berriro Castrora. Espainiako txapelketa. Denboraldiko lehen porrota, bigarnagatik hori uler baliteke. Galizia Getaria Tolosaren aurretik tarte handiz. Aztertu beharreko estropada. Eremo lau largo ez diet kulpa botatzen, ez? Pixkat izan da, bai, bigarren goziagoa eman, da ja atzetikan jarri gala, eta horri, zenbat alargo gehiago ni uste gero eta gehiago atako ziguela, porque behai jundia gehiago eta gehiago azitzen, dago gero eta berago. Ez duela arraunianin, ez brankaz, da ez poparia. Oaindikan ez ginen inoiz atzetikan jun, eta sentsazio hori hartu nahi duzula, eta pixkat erotu itezea ez, hartu nahi hortan, da ni uste etoi pasatzea egula, eta ez deula jakin burua hotza okitzen, da pixkanaka aurraka juten. Orduan, espada arraunian iten, zaila da, gauza gondo ertentzia. Bueno, alde hon bat, oin arte galdu gabe ginala, bakigula gaur atzetikan jun, eta ze ez da nin behar, gaur indeuna ez dain behar. Orduan, psikologikoki, behai ikasteko, erregalatu inok ez diula izango. Orduan, geukin behar deula. Geukit espadago jai deula. Uste denak izan gara kostiente ez deula estropada honain, 1000 aldiz hobeto daukagula egitea, eta ondo inezkeo, nik uste gaur pasadena etzela pasako, eta hurrengo bateako, bakigu horrengo gehala, ez gure arraunketa ez dela gaur erakutsi duna.
bulegoetan ere egin behar da lanik, uretako lanak behar bezala burutu daitezen. Maiz, itsas galernen tankera hartzen duten bete beharrak izaten dira. Nahi baino aldakorrago, maiz ustekabe gehiegi ematen dutenak, baina bere beharrezkotasunean sari asko ere ematen duten burua usteak. Abuztua, Zarauzko ikurrina, Euskotren Liga erabakitzeko estropada, denboraldiko unerik garrantzitsuenetakoa. Bereziki, eta beste behin, Galizarrekin espero da lehiarik handiena. Errutinari eutxita hasten dute bilkura neskek, kafe unea, erritual bat da, ia. Mimoz prestatutako estropada da, arraunlariak une honetan sasoiz puntu-puntuan egoteko prestatu dituzte. Denboraldi osoaren ezan dezake helburu nagusia iritsi dela, urte osoan lan asko inda dago, bai denboraldi hasierako beti prestakuntza, oinarrizko prestakuntzak egiten, gero pixkanaka formartzen, eta nik uste, denboraldi, ez dut esango denboraldi osoa badaulako gero beste bigarren gandor bat bezala kontxa izango dena, baina bai ligari begiratuta gaur jokaur eta bila jokatzen dira denak, eta nik uste forma puntua momentu hontan demostratu behar dela. Lana hortarako eginda, nik uste dana bete egindala, bai atxedenak, bai lan gogorrak, eta momentu honetan nik uste atera behar dela egin den guzti hori. Iru segundu hor bai, Olatz, hor bai. Ahí bai zi kontra. Venga, indar gehiagoak gauta, guazen. Ras. Ahí bai zi kontra. Venga, indar gehiagoak gauta, guazen. Ras. Ras. Venga, lauda nahi. Lau segundu. Guazeno. You should see me dressed up in my uniform. I'm working at a hotel. All guilt and flash. Remember the gap. San Miguel Ligak eta Euskotren Ligak pausu hori emana dute zorionez. Europa naizue. Man Europa.
argiak muskitzen duen irantzia. Argitate ezean egan oroimen oro, iragana bihurtzen da gardena, gardena. Lurraren azala, simeldizten, arrizko ubinak, plastikozko mendeo, infinitora narama, nina izulizez, planeten hautzak aizeak, zabaltzen ondean. Eta baita ordezkariak. Hasi da, emakume orain da. Salida ona jodeu, uste zeitu jarri gala segundu bat aurretikan. Baina gero hor paren, eusten etorri zaizkigu. Ziagoa emateakon bi uste sartu gala, biko bentajakin. Baina ona, demagozin arraunketa hartuta, segida batekin da oso guzti. Ziagoa eman da 3 segundua, ziagoa hona eman dugu, ondarrankatuta. 3 segundu, meka bendio! Eta gero bueltan, gure kalea eutxi, gainera etorri zaizkigu, eutxi, ni uste burua hotzak ideula. Bum! Utza, Eta atea deula barruko morru mala hostia hoi, eta venga, barru baino. Hostia! Getaria Tolosarentzat. Bai, eta gurekin da Xuxen, Getaria Tolosako ordezkaria, Sabino Alijustez. Sabino, egun. Hori falta niño! Hori! You could only repeat what we told you. You're acting like a society nation. They all know the fool you. You're watching movies trying to find the theaters. You only see what we show you. We're the slaves of the holy leaders. Breathe the air we have from you. I'm the guy in the sky. Flashing eyes, no surprise, I'm so live, I'm the popular doctor. I'm the new president, and I grew and I lived, don't you know, don't you show, I'm a punk with the stutter. Eta hortxe da. Hortxe, ikurrina eta guztiz Getariarrak eta ez dute ez ahaztuko momentu hau. Momentu benetan egira entrenamentu sendoak egiten ez da baserik. Bai, eta nik uste dute horrengo momentu hauek gozatzen eta ez delako.
Ni uste merezi deula, barruko sensazioi demostratzeko gai gehala paren junda, eta gai gehala eta ni uste gogoratu ez dakit neskataz, osea. 3 urte hauetan hemen ibiliga, estutu eta jendeak lan egin eskeu ailatu eta bere lekura. Eta neskabek bere maila eman du, eta bere maila maleik egon dikan hobi ere. Launtzen ibili dian da nahi eta apoiatu dian da nahi. Lan egin eskeo betik hasita ailatu iteala, emaitzeta. Konstantzioa berda eta konstantzia horrei segitu eskeo gauza konsegitu iteia. Iraila iritsi geha, Getari Tolosa markatutako helburu guztik lortuta. Bai Liga, bai Gipuzkoako txapelketa, Euskadikoa, Euskotren Liga, maila guztik txapeldunik izanik. Nik uste eta urtean merezi duela. Denboraldiko beste helburu handia jopuntuan da, Kontxa. Kontxako bandera sentimentu asko dia. Hori kanpeonato del mundo bat ezati bezala da. Han biltzean jendetza ez talako inun biltzen, eta oso garrantzitsua da, eta jun, da emozio asko, jende asko, eta hori da arraunlai danan ametsa. Arraunean gaiurra. Korrika atleta batentzat olimpiadak bezala, ez? Helburu nagusia eskaparaten moduan eta beak emateunakin Kontxa da helburu nagusina. Arraunlai batentzako gehiena. Emateu askotan temporada naiz daunena indena irabazi, Kontxa espazio irabazten, ez da uzula inungo lorpenik lortu. Eta ez dut uste horrela danikan. Enfinean hori irabazten duna, niretzako da, dana eraman duna. Eta hori naiz da gor xamarra izan, Kontxa ontzi bate bakarrik irabazteu, eta Kontxa da, Kontxa maksimoa da. Itzordu berezirik bada arraunean, Kontxa da hori. Haren atarian, zein dira Getaria Tolosaren aurrikuspenak? Gazte hasi ziren eskak gukin ja hasi, ezi, eta bere maila honen ematen hasita dare, eta nik uste eta urten. Blokea aurreko urtetan baino fuertegoa daukeula, osatugoa, eta esperantzakin gaude behintzat. Baina azkenian, egun berdezu egun hortan, momentu hortan, zure eguneko 150an, eta bertzaizu estropaik onena, eta... Horten bai, hori esango dugu, ez dakit horta jongo geha behintzat, eta ber. Lehen osaten bezala, Kontxa batek irabazteu, eta egun hortan dena ondo ate behar du. Suerte eukitzaz aparte. Zein behar duen? Ben lana ondoin. Psikologikoki oso ondo preparatu. Burua barruan euki. Eta lanain. Ben lana ondo iten badue, aurten guk erabaziko dugu. Aldan estropaik onenain, da bintzat nire buruakin, gure buruakin lasai gatzeko, pentsatu da bintzat altzanik onenain deu, da aber lortzia don, da ez bada lortzen, aldan papelik onenain da. Hori balimadia gure lana dana ondo inda, zorionak eman borko iskeu, baina albadeu trapuzar horrekin bultatu etxea. Gaur ostirala, Donostin gaude sailkapen proban, urteko estropaik importantena
da gutzat, eta sailkatzen bali magea temporada guztien bezala ilusiokin, dena ematea etorriko gea, eta espero denak hemen egotea. Baina egin behar deu. Bale? Egin behar deu. Ni bakit, zenbateko gaitasuna dakeun gaur hemen demostratzeko. Antzera egin dute lehiakide guztiek. Orantxe hasi dira. Getariarrak. Hementxe ditugu getariarrak. Esperantza ontzian. One thing was leading to the next. Moldatu direla eta a bit of more than I could chew. I had the power to sign the check. It wasn't difficult to do. Couldn't stay in the face of you. There's so many reasons why I won't be sending you from Paraguay, from Paraguay, from Paraguay. Sailkatze estropadak bere lekuan jarri du Getaria Tolosa. Estropada eremuan joan etorri txukuna egin dute oso, eta haientzat denborarik onena. Estropada oso gorra izan da, hasieratik oso gorra nahi genuen ez du hartu gaiegak, bai ez ziren gorra euteken, gu behaien referentzikin, uste ondo aprotxetu dula eta bere gainetiken gaurko bintzat eguna salbatu dugu. Guain bi igandetako jardunaldiotan, berriz errematatzea daukagun. Kontxako lehen igandea, itsasoan dena prest, akuariumeko arranpla traineruei harrera egiten, haiek ondo atontzeko eguna da. Dena prest, jaigirokoa izango den egunerako. Udaletxean kale zozketa garaia da. Estropadari begira pixu handia duen zori banaketa. Inork nahi izaten ez duen lehen kalea Getaria Tolosarentzat. Getaria, bat, uno. Arranpla inguruan azken prestaketak. Beroketa, atontzea, aholkuak, estropada guztietan bezala, errutina eta ark ematen duen segurtasuna. Ez da komeni ezer aldatzea eguna berezia izanik ere. Berezia delako preziski. Eta trainerua uretara. Erne, hasi da eta estropada! Hasi da emakumeen lehia! Tartea 15 segunduko lana eta Zumaia eta Bizkaia 2 segunduko atzerapenarekin markatzen dizkitu. Mundu erdiak ere markatu egiten ditu eta diferentzia baino orainik irte berri. One thing I like about that girl of mine. One thing I like about that girl of mine. She treats me right and loves me all the time. She walked in the rain till her feet got soaking wet. She walked in the rain till her feet got soaking wet. She walked in the rain till her feet got soaking wet. And then she said to every man she met, Mr. Change a dollar, give me a lousy dime. Mr. Change a dollar, give me a lousy dime. Mr. Change a dollar, give me a lousy dime. So I can feed that hungry man of mine. Eta gaiziak Getaria Tolosa hortez, txantatatu beraien arte, eta denbora berdin berdinak.
preparazioa ona, estropa ona induen eskak, ben lekuan egon dia, aldia zeon kaletan, gure kali ezan txarrena, da, nahi aurretik etorri, baina zeon kondizioa egin gustura nator. Bai, azkenen 5 segundu ez dira ezer olatu bada, ez dakit urrengo asten ze itxasoangoa, baina bai, oso guztua ez, estropa hona indue, neskake bai guztua daude, hoi dalako aktitudea ez, urrengo egun hontakoa eta urrengokoa kontatzaia, eta ez dago ezer galduta bainikan. Galiziarrak hor da bai, hori bai, baina esperantza baka ondikan. Eta iritsi da bigarren igandea. Dena airean. Errutinaren liturgia berriro arraunlarientzat. Uretaratze unean aholku eta aginduak beti mesedegarri. Iritsi da egun handia. Gaur lertu, lertu eta salidatik markatzen badeu, diferentzia hundi hoi, vamos a estar ahí. Y a la primera que el bote nos devuelva lo que le estamos pidiendo para marcar diferencia. Mucha postura, mucho gesto y mucho apoyo. Sobre todo en Barruan. Va a desaparecer la cosca grande y se va a convertir en olita pequeña. Si le andamos grandes, fuertes y vivos, vamos a venir ahí, a 38, a 40 paladas y a más. Y vamos a sacar ese genio del último minuto, que no sabemos de dónde sale, pero que está ahí, y hoy hay que vaciarlo. Ordun. Argi, no quiero confianza, no quiero que estéis confiados, pero sí bien seguros de lo que vamos a hacer. Hoy que llena, para mí lo más importante.
was G.I. Joe. And Daddy told me once upon a time to wanna love you so. Daddy, say good or bad, leave a light outside the door. Once upon a time there were cannibals, now there are no cannibals anymore. Galiziarentzat, laugarren aldiz Donostiako bandera 10:59, Getaria Tolosa 3 segundora bigarren, eta... Gaurko eguna pasata ego, hemendik gelditzen zaiguna bakar egin da, gure neska zoriontzea. Uste behaldiko estropa duela. Triste, amorruak egin ez dakit, hortxe esku aukideu, eta bueno, kriston lana izan da, oso estropa ona, baina bueno, gaur hobek izan dira, eta hoxe. Ezin dana irabazi da ja suertekin eta despatxo kontra, baina aurten neskan induen saiakera eta negu guztia gaur behintzat borobildu du. Lan asko indeu, eta bueno, monea etortzaia batzuk emateun nahi duen aitea, Galiziarengatik nahi naiz, eta hoxe, guk dena ingo deu, entrenatuko deu dena ingo deu, baina guk ezin duen egin da jun despatxotan pasetzanan kontra ez. Bigarrengo postua ikutzako txapedunek izatea bestelako xea da. Egia esan ezin kexatu ez, induen lanagatik aurten titulo guztik eman diteu, pena ez ondo rematatzea, ez dakit kanponeko mania egun oze digun, baina beti hemen dago eta hurren urten etorri beharko dugu berriz. Baina gaurre bai, ez da izan gure kale honena, garbi gelditua barroaka Galiziarrak nola harrapatu duen olatu guztik ja islate pareti barrua, eta gure olatuk etzien ahiatzen da horxe izan dauzten netzako gako handina. Baina gehiago amorruak inez, hortxe okideu, eta azkenen pena mateu. Zorion du neskak eta hurrengo urte arte. 4 segundo 32 eunen, sekulako estropada osatu arren Galizarrekiko tarte txiki horrek bereiztu du lehia, bereiztu ditu sentimenduak. Tristura, decepzioa, arrotasuna, talde indarra, dena batean nahasten da. Merezitako omenaldia jasoko dute arraunlariek eta klubetako ordezkariek, Tolosan lehendabizi eta Getarian segidan. Tolosan fronton jatetxean otordua eta ondorengo harrera ekitaldi ofiziala udaletxean. Estropa polita egin neula ez dela posible izan, eta nahi dizkiot eskerrak eman noski Larra eta Javiri, horretagatik, behien baimenakin bai, nahi dizkiot eman eskerrak etxabei, porque urte asko hauetan gurekin lanian egon da, eta mateu baina aurten pixkat baztertuta bezala gelditu dela, baina bueno, behaga beretzala posible izan. Taldeai eskerrak onartuz, nik uste hementxe guantxe momentu hontan, nik ez daketela gehi eskatzeik, markatutako helburu guztik mai gainen egon diela, gure helburu guztik lortu, behaien aldetik pertsonalak eta denak tope izan diela, eta pena izan dela, importantena o helburu nagusinetakoa etxera sekartza, baina honetzako txapeldunak behaiea. Zoriona barren. Azkeneko ginda falta dugu. Hobiek izan da lortu ez. Aurten bezala lan egin da dudik ez. Gehiago zein behar da. Gu galdeuna jarri dugu. Beak ebai, hau erten du. Falta zan ze hori, Galizinen trampilla hori falta zan. Kirola bezala ikusiko du burruka itea noez. Garbi daugat, bilartik aurrea hasiko naiz burruka iten despatxon aurren.
Politia Tolosako hitza Donostin hor Kontxan Arronen ikusteak, eta politiagoa goendik gainea beraien, gainean hor emakumeak ikustea, ez? Gaur egun, estate bateko, Gipuzkoa baina, arrokiri bada, baino, klub importante bezala, kategoria igo egin geha, nesketar oso ondo, eta horren urtean, kategoria mantenu da nesketan, aurtengua gehi irabaze. Zorionan eskak, honen azateta. Beste gazte asko nire du izaten, ez? Eta beste gazte asko bateltan hasiko dira gazte asko. Getarin ere kaira iritsi eta handik kale jiran udaletxerainokoak eginda herritarren harrera beroa. Eneida Etxabe eta Maitane Garmendia. Eta bi haue dira Joana Lijostez eta Amaia Doiague. Bi motorreak eta haue dira Ane Valentziaga eta Sevillan Aldurdez. Eta atzetik handatoz Nekane eta Mertxe. Mertxe txalupako ama omen da, txalupako ama. Zeintia pinezka aztenek eta zeintian horixe Eldurne eta Initze. Bat igelduko eta bestia zauztarra. Biztrainera. Igone Irigoyen eta Olatz Ortiz. Genikuekin eta arekin batea beste Tolosar badak hau Naroa eta Olatz Arregi. Eta azkenia hortxe, eta Iratila Raneaga. Espialpeña, Amets Aranguren eta Maialen Aizkurua. Animo hauen! Hauen entrenadoriak Javi Sasti eta Angel Arraneaga. Porque zuek maiz ez dela baldera guen Javiak, hau Malinaia! Bete-beteko denboraldia izan da. Atzera begirakoa egin eta harro egotekoa. Aurrera begira jarri eta itxaropen baikorrenei ilusioz heltzekoa. Txaloak zuentzat. Txaloak Getaria Tolosarentzat.